uniku lagunduten izen du residentzien. Hori be, residentzien gure etxekik eban ardurie, beizi erosi, edo txala erosi, edo txarrezi erosi, zer residentzien ikitzen izen behi bet. Da txalagoten izen da nena txala saldu, da txarrezi erosi gure etxek, da residentzien etxen izen. Da guk etxen izen du, gure etxek da guk, hartu erain, inzizabi erain, hartu batun, inzizabi batun, da gero residentziera hartu ekeruen, da anzianak etxen izebien hartue, zuritxute dan aziketu, da gero geurin etxen izebien labazue. Segu labiek inzun, da labazue. Da han pasa, etxen izendu gure etxek, eta gero residentziera. Da residentzien etxen izebien esaten zebien, Antonio, hau inge dago eta gure etxek ekarten izentzo jaunak, Altamirera, errotara, urunetxen. Da residentzizeri asko lagundu jako egin, orduan pobre, gaur egunino ez da guaia orduen txarto egon ziren.